Ez dakinik gaur goizean arazoak izan dituzuen GPS-arekin, egia da getxolinguera etorri garela, baina Bilbon gaude. Egia da galdu egin dugula hondartzako biztak eta itsasoko usaina. Uste dut beste alde batetik irabazi egin dugula, pues egitura aldetik, lekua erdian dago, oso ondo kokatuta garraio kolektiboa hartu ezkero, eta pentsatzen du, bueno, pues zerbait galdu, baina bebai zerbait irabazi dugula. Nire aldetik besterik ez, emango diot hitza Kristina Uriarteri, hezkuntza sailburua, benetan eskerrik asko etortzeagatik, eta berak egingo du. Eskerrik asko, Jon. Egun on guztioi, eta eskerrik asko beste behin ere getxolinguen parte hartzen duzuen guztioi. Eta eskerrik asko beretsegunen nagusiko arduradunoi jardunaldia antolatzeagatik, eta neri ireki ekitaldi honetan parte hartzeko aukera eskaintzeagatik. Niretzat atsegina da hainbeste irakasleen artean egotea, gaurkoan batez ere, hizkuntza irakasleen aurrean egotea. Irakurketak elkartzen gaitu ikasturte honetan ere getxolinguaren 18. edizionetan. Oraingoan irakurzaletasuna sustatzeko modu eta bideen inguruan aritzeko. Gure hezkuntza sistemak euskara dauka bizkaezur eta berari ere dagokio beste batzuen artean bi hizkuntza ofizialen erabilera sozialaren desoreka berdintzaren erronka. Momentu honetan, euskara gaztelania planteamendu elebiduna hobetzearen eta finkatzearen erronkari beste bat gehitu behar zaio. Benetako sistema eleanitza bihurtzea eta atzerriko hizkuntza bat edo gehiagoaren ikasketa modu eraginkorrean eta integratzailean egitea. Testu inguru honetan, irakurmena funtsezko komunikazio trebetasuna dugu zalantzari gabe. Norberaren garapen pertsonala eta sozialarako eta baita noski, ezagutzak eskuratzeko ere. Hau da, irakurketaren inguruan egiten den lana, hobekuntzarako oinarrizko tresna bihurtzen da. Baieztapen honek ondorio jakin batera eramaten gaitu. Irakurketa, irakurtzea baino askoz gehiago da. Eta hori horrela, eta zuek dakizu inor baino beto, irakurmenari buruzko lana ikastetxe guztietan egin behar dago, modu sistematikoan egin ere. Arlo, ikasgai eta eremu guztietan, bai eta ziklo eta etapa guztietan ere, ikasle guztiei irakurle trebeak izaten laguntzeko jarduera antolatu eta planifikatuen bidez. El valor de la lectura va mucho más allá de saber entender un texto. Una buena comprensión lectora nos ayuda en el desarrollo personal y social, además de, evidentemente, servirnos de herramienta para nuestra formación académica. Se trata de una habilidad tan fundamental como transversal. Es por ello que es necesario trabajar la comprensión lectora en todos los centros educativos y en todas las etapas educativas. Y para ello, el profesorado, además de su conocimiento, requiere de herramientas como el plan lector que se ha puesto en marcha este curso. Lan guzti horretan, irakasleak zarete beste behin ere giltzarri. Baina zuen lanak tresna egokiak behar ditu, zuen aleginak helduleku sendo bat izan dezan. Eta horrek bultzatu gaitu, hain zuzen ere, irakurketa plan berri bat martxan jartzera. Ikasturte honetan jarri dugu abian profesional askoren laguntza zuzenari esker. Dakizuenez, plan horrek bere alde digitala ere badauka. Irakurgunea, webgunea oso baliagarria den tresna berria dugu. Tresna bizia eta aberatsa. Eta guztion lanari eta bizipenei esker aberasten joan behar duguna. Gaurko jardunaldi honetan, irakurketa planaz mintzatuko zarete. Planaz eta haren baitan, irakurzaletasuna garatzeko moduez egingo duzuen gogoeta. Gai gutxi izango dira hezkuntza ikuspuntutik hain garrantzitsuak. Irakurtzeaz ez ezik, irakurtzeko plazerraz mintzatuko zarete. Irakurtzeko zaletasunaz. Eta normalean, irakurtzeko plazerra testu literariorekin lotu izan den arren, irakur gogo hori da hezkuntza arlo guztietara zabaldu daiteken gauzarik boteretsuena. Literatura testuak entzutean eta irakurtzean gizabanakoak hainbat baliabide topa ditzake. Bere burua hobeto ezagutzen laguntzeko, bestelako gizakiak eta egoerak ezagutzeko, modu errealean zein irudimenezko esparrutan zehar ibiltzeko eta hezkuntzaren botereaz
hizkuntzak adierazteko dituen aukera infinituez gozatzeko. Hori horrela izanik, ikasleek horretaz guztiaz disfrutatzea lortu behar lukete. Irakurtzeko plazer utzagatik, baina baita ebaluazio ezberdinek esaten digutenez, ikaslearen ulermenaren eta interesaren artean lotura estua dagoelako. Hau da, irakurtzeko ohitura dutela adierazten duten ikasleek, lortzen dituzte emaitzarik altuenak. Beraz, irakurtzaletasunak ikasleen garapenari ez ezik eskola arrakastari ere on egiten dio. Hori horrela izanik, irakurketara hurbildu behar ditugu ikasleak. Irakurtzea beharrezkoa duten zerbait dela senti dezaten eta plazer iturri gisa har dezaten. Debemos conseguir que el alumnado vea la lectura como algo con lo que disfrutar, con lo que poder evadirse en algunos momentos e imaginarse vivencias e historias. Sé que ese es el objetivo de todas y todos, pero también soy consciente de que no siempre es una tarea fácil. En cualquier caso, esa aproximación amable ayudaría a que esa relación positiva con la lectura tenga su reflejo directo también en la trayectoria formativa del alumnado. Las evaluaciones nos enseñan que el hábito de lectura está relacionado con los buenos resultados académicos y que una buena comprensión lectora es la clave para entender y, por lo tanto, para llegar a dominar el resto de materias educativas. Bukatzera noa. Berriro ere, hezkuntza sailetik irakurketari ematen diogun garrantzia azpimarratuz. Irakurketa planaz aparte, hainbat ekintza bultzatzen ditugu. Prestakuntza ekimen globalaren bitartez, irali programepean irakurketa propio lantzen diren bi ikastetetan, kultura sailekin batera irakaslei tailer praktikoen eskaintza irakurzaletasuna bultzatzeko, baita liburutegi publikoen sareak eskaintzen duen materiala eskurago jarriz, edota ikastetxetako eta udaletako liburutegin arteko lankidetza bultzatuz. Eta segurenik gehiago egin beharko dugu. Esan bezala, irakurzaletasunak ate asko ireketzen ditu. Denon artean, elikatu beharra dugu. Besterik ez, jardunaldi aberatsa izan da dira, eskerrik asko. Eskerrik asko bene-benetan, Kristina, badakit beste leku baten egon behar zeinela, baina eskapatu zara, aunque sea sarrera honetan gurekin egotearren. Besterik gabe,